Kaixo Jon, Atxaldean. ongi etorri elkarrizketa honetara, Japaldizkariko elkarrizketa honetara. Lehengo da baina egingo dizut aurkezpentxo bat, hori mundu guztiak ezagutuko zaituen arren. Donostia jaioa zara, ez? Orain dirudien baino duela denbora gehiago. Bizker. Arritu nahi nire, kasi adinkidea garelako. Baina bederatzi urterekin Iruñera etorri zinen eta orduz geroztik, praktikamente orduz geroztik Iruñeko eszena musikala pixkat atztintzen ibili zara. Ez, aspaldiko ezaguna zara, hori, egon diren salseo guztietan. Eta batez ere, 2006-tik Broken Brothers Brass Bandekin hasi zinenetik. 12 urte joan dira orduz geroztik, asko da hori ere. Nola nabaritu zuen garapena hori izan duzuen bidea? Egia esan, gure baitan garapen handia izan da urte hauetan guztietan, esango nuke. Esan nahi dut, nondik hasi ginen eta talde bezala, bai musikalki eta bai talde bezala, eta gero holako fase diferente xamarrak izan dira. Eta ongi, egia esan beti jo izan dugu desiente eta pentsatzen dut gure garapena interesgarria dela, hasiera batean igual musika talde soil bat izatetik, hori ala izan balitzeke, pixkat beste jende gehiagorekin eta beste gauza askorekin harreman eukitzera joan gara eta zut hori interesgarria dela. Bai, batez ere ez gizartean eragina izan duzuen, bintzatala ikusten dut nik gero bestelako proiektu horiekin, ez? Iruñean nola bezalako proiektuekin. Nola, esan behar da, nik lehenekien hau prestatzen jarri aurretik, New Orleans hiriari ditzeko modu kolokialagoa da, ez? Hori da. Bai, esan nahi du New Orleans, Louisiana. Hiria eta estatuaren akronimoa. Bai, eta aspalditik beti txantxa hori erabili izan dugu. Esan beharra da, ez dakit 2009-2010 inguruan, Gasteizeko talde batek, jazz tradizionala, New Orleanseko jazz tradizionala lantzen zuen talde batek, diskoari horrela jarri zion izena. Nola, eta bigarren nolaren ondoren galdera ikur hori. Eta beti hor euki dugu zera hori. Eta ordean alako batean sortu zenean kolektiboaren sugar hori edo. Eta soinutasun horrek ere ezberdintzen zaituzte, ez? Bestelako kale taldetatik, ez? Bai, musikaren aldetik, ez? Bai. Guk, pixkate jatorrira joan ez edo, esango nuke, Broken hasi zela, Mama Luisa Brass Banden oinordeko edo horrela sentitzen dugu, ze Mama Luisan aurretik ere, 89 garren urtetik aurten egin izan dira 20 urte, Mama Luisa hasi zela, hor hasi ginen New Orleanseko musika lantzen. Beti ere gertatu izan da, New Orleanseko musika geratu da urte luzez klixe batean, pixkat, 20. hamarkadaren inguruan New Orleanseko musika zen horretan, ez? Kanotier zapelak eta holako jakadotoreak eta Mama Luisaren garaian jasi zen eta gero Brokenekin ere hildo horri heldu genion New Orleanseko musikaren interesa handietariko bat, New Orleanseko musikale taldeen interesa esan nahi dut. Bada, beti ere beraien burua eta beraien estetika birsortzen ari direla, pixka bat gizartean eta gizartean bai gizartearen gaiekiko eta bai musikarekiko ere erreman estuaz, ez? Denbora guztian eraldatzen. Eta pixkat hori da Brokenen ideietako bat. Eta bai, ala da bestelako estilo musikalekin ere biltzen da eta fusionatzen da soinu hori, eta letretan ere konpromiso handia, ez? Bai. Hizkuntzarekin hasita eta jorratzen duzuen gaiekin jarraituta. Bai. Hauan alaxe da eta guretzat horregatik da ispilu. Esan behar da, Brokenen garai batean, taldean geunden gehienok, ibili ginela jazzean oso buru belarri sartuak, ez?
extra ere jez, ez, jaza bere hortan. Gehienok ikasi izan genuen hemen Iruñako jaz superiorrean, eta orduan horren eraginan nabarmena genuen. Baina horren ondoren, pixkat etorri zen hori da Brokenen bizatitan hautsiko banu taldearen historia, pixkat hor heldu zen justu hori, esaten ari zarena. Azkenean kaleko talde batek baditu abantaila batzuk toki itxi batean jotzen dituen talde batekiko ez. Eta hain zuzen ere da oso modu direktuan eman dezakezula zure musika eta zure mezua, esateko. Orduan, bustitze hori oso naturala da, pentsatzen dut. Eta muga horretan ere nabritzen duzu zure buruan, musikari akademikoak zareten neurri batian, eta gero musika popularrera jotzen ari zarete etengabe, ez? Elkar elikatze bat dago hor. Bai. Hori ere, holako azken urteetako obsesio moduko bat izan da. Azken finean, jazari gertatu zaio edo gertatzen ari zaio nolabait musika klasikoari orain dela, ez dakit, 100 urtez, erromantizismotik edo gertatu izan zitzaiona. Eta akademian sartzen da, eta orduan lehortu bezala egiten da, ez? Neurri batean, orain gorde beharreko zerbait da jaza. Ez da, jaza, azken finean, bere zailtasun tekniko eta filosofiko guztiekin, baina kaleko musika bat izatetik dator. Edo herriaren musika bat, ez? Klasikoa esaten diogun hori izan den bezala. Orduan, azken finean, guk hori ikasi dugu eta akademian ikasi dugu, egia da, baina badago behar bat eta jaza erraminta bat bezala sentitzera. Orduan, niretzat jaza jotzeak eta jaza ikasteak ematen dizkit erraminta batzuk, teknikoak edo ezagutza bidezkoak, baina orain nik erraminta horiek erabili nahi ditut beste gauza batarako, ez bakarrik nire burbuian, nire jazaren burbuian izateko. Eta kalean mantentzea izan daiteke modu egiteko bat, ez? Bai, biztan da. Bai, askotan pentsatzen dut dalako, ez zuen musika bezalakoari ez kritika txar batek ez zion hainbeste kalte egingo, ez? Ze kritika da kalea eta mugimendua eta ez jendearengan eragitea gehiago. Hori da, bai. Azkenean, ere bada horri buelta asko emateko zera bat, gurea bezalako talde batek disko bat grabatzen duenean, disko bat grabatzea beti da fikzio ariketa hutsa. Fikzio ariketa musika sortzen ari zara, diskoko musika sortzen ari zara, ez da zuk talde bezala joko duzu musika zehaz mehazki. Orduan, kaleko talde batek areago, ez egin behar dugu, kalean entzuten dena disko batean errepresentatu, disko hori kasi entzunezina izango da. Orduan badago horrelako jolas bat. Bai, negoziazio bat, ez? Hori da. Transmititu nahi duzuna eta ekoizteko kapazazarena. Lehenago, Eruña nola aipatu dugu, eta ni hortik tiraka etorri zait galdera. Iruña nola ikusten duzuzuk Iruñeko soinu banda du Iruñak zure ustez. Eta ia Euskal Herriarekiko berezitasuni gaurkitzen duzun. Periferia izateagatik edo... Bai. Zaila da galdera, Beti egon da, Donosti Sound egon den modua, gaztelaniaz batez ere joan dena, Iruñan ere izan du soinu propioa. Bai, pentsatzen dut badagoela hildo bat, behin gainera Morauk Brokeni buruzko kritika batean eman zuen. Nik nuen oso garbi genealogia hau, baina hor bai berak ez zuen Iruñaren mundu ikuskera kanaia bat ezela, ez musikan. Eta bai egia da, hori hasi 70. hamarkadako underground talde horietan, gero Fiebre edo Motos izango ziren horietatik, eta azkenean gero balerdi, hildo hori, hor beti badagolako umore bat, eta gero jakina ezagunagoak diren Tijuana in Blue hori erdaraz egin den, bai. Hori da, Basque Country Pharaohs badago esan, edo Bizardunak, badago hor zer akuilu izan nahi bat,
bromarako zera bat. Eta gero gaur egungoa, nola ikusten dudan, uste dut, topiko gehiagitan, hori gabe, uste dut badaudela gauza interesgarri pila bat, gertatzen ari direnak, eta gazten jendearen artean, batez ere. Uste dut, gertatzen ari dela hor zerbait, nahiko azpian dagoena, ez dena masiboa, baina badaude gauza ikusten interesgarriak. Horrela, hip-hop undergroundaren inguruan, eta horrela. Eta zuen proiektua hor ikusten duzue, edo korrentearen kontra? Gure korrientean, ez dakit... Bai. Eta beste galdera potologietako bat, zuen ustez, bat atoz edo nola eskontzen dira gaurkotasuna eta Euskal Herriko musika, alegia. Ia, hau nire irudipena baita edo jende asko hori entzuna, ez ote garen 80 hamarkadako mitifikazioan edo nostalgian erori askotan. Bai. Gusten duzu hori gaurkotasunera eta Euskal Herriko musika hon? Bai, denbora luzean oso negatibo izan naiz gai honekin. Eta pixkat sendatzen edo ari naizela, esango nuke. Zahartzen ere bai. Bai, baita ere, agian gutxiago inporta zait, agian, hori da ere kontua. Baina, hori gehien sentitu dudan garaietan, egia esan, da, olatu hori goi-goian zegoenean. Pentsatzen dute 2000-garren urte inguruan, nerezat garai horretan insoportablea zen. Ze nire gurasoak gazte xamarrak dira, orduan, nire adineko jendea entzuten ari zen, nire gurasoen belaunaldiaren taldeak entzuten ari ziren. Eta hori niretzat gaixotasun bat zen, gaixotasun bat bezala hartzen nuen. Pentsatzen dut orain, onerako edo txarrerako, gazte jendea irekixiago dagoela, gauza diferenteak entzutera. Eta konplexu handirik gabe entzuten aldirela, gure belaunaldian edo kontraiarreak ziren gauzak, iruditzen zait. Eta gero, pixkat horrekoarekin ere lotuz, bai abantaila bat ikusten diot gaur egungoari, eta norbaitek, oroar, interesa handia baldin badu musika batean, musika hori ezagutzeko eta lantzeko bide azkarragoak dituela. Eta bidez gaur egun, Iruña herrian, lehen igual esan gabe geratu zait, badago musika jamaikarrarekin, gainera musika jamaikar zaharrarekin, gehien gustatzen zaidan musikarekin harremana duen mugimendu interesgarri xamarra. Sustraian Records eta gero Eskabidean bezalako talde bat, edo Jagoikoa eta Regezarra horrelako talde gazte jendearenak, musikalki egiten ari dena oso interesgarria dena, euskaldunak gainera, eta oso musikoa freskoa, esango nuke sortzen ari direna. Eta gainera horrelako sektarismo handirik gabe, gu eskingeda gara, eta ezin dugu beste zer entzun ez, hauek edo zer entzun dezakete, baina hori egin nahi dute. Egia da, gazte jendean nik ere, ara nabritzen dut, ez da nire garaian bezala jendeak esaten dut, ni naiz ez daki zer musikakoa. Ez, orain, aldi berean gustazakizuke gauza bat, bestea, kontrakoa, zaharra, oraingoa. Eta, esan duzunarekin lotuta, eta aurrekoarekin bultatuta, orain gutxi, okeraz banago, Zaldiko Maldiko elkartean eman zenuen hitzaldi bat, hitzaldi musikal edo ez dakit nola performatikoa edo nolako izan zen. Hau ez da euskal musika izenekoa, performance euskal afro-retrofuturista azpititulukoa, eta nola badakidan zu nahikoa euskal pop arribitxien apostol nagusia zarela, pensatu nahi dut hortik jo zenutela, ez? Bai, hori zen kontua. Niretzat apostoloa igual Carlas Belda da, baina hartuko dut, ustela, gustura izen hori. Bai, kontua izan zen, kontu hori da, azken finean, olako disko kaja bat eraman, eta bata bestearen ostean, euskaldun gehienontzat ez ezagunak diren
hori 60. hamarkada erdialdetik 70. hamarkada erdialderako diskoak entzutea eta hori buruz hitz egitea. Horrekin gertatzen delako musikazale eta disko bilduma zale ez gain, musikaren historia eta musikaren historiografia eta poparena batez ere oso interesgarri egiten zait. Eta urteak duela hasi nintzen horrelako diskoei tiraka, diskoiek bilatzen, ze ez daude katalogatuak apenas, nuen ezagutzen hor azpian zegoena. Eta zindan ere sorpresa, ze ni baino helduago din jende gehienak, ez du deus ezagutzen. Ze neurri batian, Stokar Mairu eta kantautoren olatuak, tsunamia ere gertatu zen, zegoen musika kulturarekiko. Bai. Jende askok ez daki... Ez daki, ez. Ni ere jartzen badiot lagun batzuei alako musika ez dakit bersio batzuk, garai horretakoak baina zait bururi uraina zer etortzen, jendea flipatu da ditzen da. Hau egiten zen euskara garai horretan? Bai, badago horrelako kontraesan handi bat, eta gainera, niretzat, ispilu badena, edo nik ispilu bat ikusten dudana gaur eguneko gauza askorekin. Garai horretan grabatu ziren eta produzitu ziren euskarazko kanta pila bat. Pop, garaian produzitzen zen pop mainstreamaren zentzu horretan. Ez artista bat bere kantuak, hori songwriter, bere kantuak grabatzen dituen artista bat, baizik eta inor gutxi daki, baina badaude Lalalak irabazten du Eurovision eta badaude urte hortan bertan grabatutako Lalalaren 3 bersio diferente. Bersioak ez gitarra xume batez emanak, baizik eta orkesta, estudio hori da, produkzio, kanpoan Salomek Bibo kantando euskaraz grabatu zuen, berak. Eta orain, pentsatzen dut oraingo pop izar batek, bere kantu baten, bere singelaren bersio bat euskaraz ematea, eta ezinezkoa iruditzen zait. Naiz eta kantante hori Iruñakoa izan, Mendiorrikoa izan. Bai, Amaia Romerok ez du egingo. Ez du egingo. Eta hori 60. hamarkadaren bukaeran gertatzen ari zen. Orduan, horrek sortzen dit horrelako zera bat. Gainera, horri helduta, gauza kurioso bat dago guretzat, edo iruditzen zait, euskal kantagintza berritik onuntzako historiografian, horrela esateko, guk badaukagu buruan kasi euskararen tradizioa ez doka mairu hori dela. Eta azken finean, Mikel Laboak eta Benito Lertxundik egin zutena justo kontrakoa, zen musika moderno bat. Nire ikuspuntutik, Pete Seeger edo Dylan edo Guthrie estatu batuetan egiten ari ziren, hau da, herri musika hartu eta gitarra soil batez eman, gainera helburu politiko argiekin, moda hori Euskal Herrian sortzea. Eta hori geratu da, gure musikaren historian, hori Euskal kantagintza berria. Lehenago etzegoen ezer eta gero etzegoen ezer ez badirudi. Eta gainera datuak oso esanguratsuak dira. Michel Labegerik lehenbiziko diskoa grabatzen duen urte berean, soroak, kuartetoak grabatzen du Victor Youngen horrelako balada country bat, 4 ahotsetan, oso amerikanoa, baina hori desagertu egin da. Eta kontua segurunik ez da esatea zer baino hobeagoa edo zer ez den gureagoa, baizik eta guztiak balio digula, ez? Ni oso hortan, luzean gozen, baina hortan niri gehien gustatzen zaidan idea garai horretakoa da herri gogoarena. Herri gogoa zigiluak bazituen 3 hildo oso argi. Hildo horietako bat da ez doka mairuren disko klasiko guztiok ezagutzen ditugunak, beraiek atera zituzten. Iñaki Biobidek eta berezerak. Eta horiek gure disko klasikoak dira. Bestetik, berak egin zuten beste hildo bat, herri musika sorta izenekoa, eta herri musika sorta da, geratzen ziren azkeneko atxuna, jotzen zutenak, Mauricio Elizalderen mutildantzen grabazionak, herri gogoan atera ziren. Baina badago beste 3. hildo bat, gainera Iñaki Biobidek ero elkarrizketetan eta horrela, berak esplikatzen du zergatik egin zuten ahalegin hori, eta guztiz gaizki atera zen, eta 3. ahalegin hori da niretzat flipantena, da berak pentsatu zuen gazte jendeak diskotekatan behar zuela euskal musika bat dantzarakoa. Orduan, holako erokeriak egin zituzten, Atlantikeko Nueva Yorkeko funk produktore bati 8 euskal melodia bidali, eta esan,
egintzazu zure estiloan disko bat. Eta hori 1971an. Orduan, 3 hildoiek beraiek argi zituzten, ez toaz, gure ondare zahar hori mantentzea ez toa, ez euskarazko kanta berriak sortzearen kontra, ez euskarazko dantzarako musika sortzearen kontra. Niri, iruditzen zait, genialidade bat, 3 hildoiek. Bai. Eta batez ere, hori, altxorra da, inork ezagutzen ez duena lehen zentzuan, ez? Erreskatatzeko beharra dagoela, eta zuk lehenago esan didazu, irratisaio bat, ez, buruan daukazula, edo, kolaborazio bat, horrelako gauzekin zerbait egiteko. Bai. Badugu, Metropoli Foralean, Euskal Herri Irratian hasiko gara egiten, 15ean behin edo horrelako zerbait, pixkat honekin jolas bat. Izango da, horietako kantu ez ezagun bat aireratu ez, entzunarazi, eta gero kantu horren zatiak MPC batekin sampleatuz, musika elektroniko edo hip-hopera edo neo-soulera doan bideo horretan, sampler bezala, pixkat jolas horrengatik ez, hip-hop gehiena sortua izan da, jende afroamerikarraren musika berreskuratuz eta birsortuz. Orduan, izan zen, ezagutzen ez dugun dantzarako euskal musika bat, 70. hamarkadan, har dezagun hori eta erabil dezagun hori jolas bezala musika berria sortzeko. Samplerrerako badare. Hori da. Gero beste proiektu bat ere baduzu, oso interesgarria ere badena, Lurpekariak izenekoa, ez? Piskat, abanguardiara jotzen duena gehiago, ez? Ze, orain hitz egiten egon garena, guzti honek ere jotzen tradiziotik dator eta ez futurura proiektatzen da, baina, kasu honetan zentzu serioago batean esatea baldin badago, Eta hori nola da? Emanaldi bakoitzian gai bat hartzen duzu edo iruditu zait? Bai, holago zerbait. Ez bersolariekin, Oteiza ere ardatz hartu eta ibili izan zarete? Horixe. Bai. Hore izan da pixkat, Brokenekin gertatu zitzaigun gauza batzuei erantzuteko, hor bazen bagenuen behar bat, eta hain zuzen ere zen, jazean buru belarri geundenean, oso argi genuen, horrek ez zuela, bezala esateko. Ez nien nintzen inoiz nire adineko jazz trompeta jole baten mailara iritsiko, estatu batuetako jazz trompeta. Nik asko maite dute Ambrusaki Musiri. Nire urte berean jaiotako tipo bat, entzat da orain jazz munduan dagoen trompetista interesgarriana, segurenik. Bera berea egiten ari da. Eta ni orain indikari nintzen bere tradizioa, jazzaren tradizioaren linea oso zuzena da, gainera dena grabatua da. Hori ikasten, baina apatean zera zen. Ez dugu guk gure tradiziotik beste improvisatzeko, hor ikasi duguna erabili beste improvisatzeko molde batzuk sortzeko eta hola. Orduan, luze egigo aldoa, baina bada batetik herri musikatik, euskal herri musikaren elementu behinenak edo sintetizatzea, gure ikuspuntuko, jakina, abstrakzio bat da, baina pixkat, bai, Oteitzak asko idatzi zuen edo idatzi zituen gauza batzuk honi buruz, musikaz eta nola sortu herri musika berri bat, abanguardiankoa izango zena, baina tradizioa nola beti islatuko zuena. Orduan, gure zera da, ez batzuetan Euskal Herriko jazzak bat ziruden izango zela, ez dakit ze melodia hartu eta bebop kantu bat izango litu ez dela. Eta Lurpekariaken saiakera da, zer aurkitu dezakegu erroetan, eta erroetatik hori da, musikari eta emanaldiei forma emango diena, ez? Eta horregatik dago bersoa edo lenguzu herri kirolak esango nuke ez, emanaldi bat antolatzeko modu bat, ariketen bidez, eta horrela. Argi dago, edo nola, jendeak BBBB dela edo Lurpekariak dela, hori, ezin dula zuek ikusteko aukera galdu, zerbait, hola, berri aterako duelako eta... Baina zuzenean du zentzua honek guztiak. Hau grabatuta da, baina, hori zentzuan ikusi behar duzu egin Celestino, eta hori, gara behin. Zuri.